Oporretara goaz abioi honetan, talanera joaten gara furgonetan. Noiz ikasiko dugu ezin egonetan, ezin dugula bizi erritmo honetan. Jandenbora mugatzen du ordu laurdenak, dilistak babarrunak, garbantzuak kremak, presio heltzean egin ohi ditugu denak, baina gu gara laster lertuko garenak. Lehen zen lanera joan atera ta aio, ta gaur ordenagailu txikien karraio, etxean ordu estrak sartzen zen bat saio, baina orain telelan deitzen omen zaio. Jaiki eta lanera presaka irten da, bukatu eta gero goraino agenda, afalduta lotara joan gaitezen ba, gero bizitza azkar joaten omen da. Ze izan nahi dudan esan izan balidate, ardiekin bidia ematen didate, ez presarik ez lanik ez kezkarik bate, beltzek ere zurien bakea daukate. Hori da mundurako daukadan eskea, presaka bizizkero batata bestea, zaila da eriotza hortik bereiztea, agian komeni da martxa bat jeistea. Zaila da eriotza hortik bereiztea, agian komeni da martxa bat jeistea.